lehen ezaztazu. Kioskue ez, tioskue. Bai, tioskue edo tieskue, bentseta horiak arriztegi zen, guk geuk txikitzen tiosku ereltze izan duen, entzut no guitxita gauta egun kiosku zaten, Neupe bai. Hori, bero dutzen ababurtxu bete esan dauzen bera batzukaz. Ia, gure entzuliek ze pentsaten zuie. Tioskue edo kioskue, zelan esaten zuie. Ze, hemen debati daku. Bai, Nik bai. beti kioskue bai, karo. Bai, Egiz zu, ere, bai. iztegi zen, Bai, da, bueno, zu... karo, ne geta baina lau gaztio da zara. Karo. Azken, bueno, bakizu lehen tiesku Bai. izango zen, gero tioskue, oin kioskue, eta gero izango da batetak izer. Askotan pasaten dazku, ez da? Olakoek. Bai, Witxitari, neuri. bai, batez be witxitari, hogeta laborduan belarriz dakote bero, bai, bueno, ia nobe nire etxekernik arrada, oza, que nobe inor ez da perfektue. Bai, bakizu. bentxete dauzen berbak bermiotarrez, ba, esan ez da, adibidez, si no ez dakiz zer da, ba, si no ez, ba, esan da bermion ostan txien, edo adibidez, enfada eta azaratu gaitxik ez da esaten bermion, da enfada da, ba, enfada nahi, intxaba esatigaz, egunero dako tamen ama intxabak imitzen, bezez, ama, nosi peñi mini paiatxu bet, Armozue. Armozue ez gozariz, Bueno, Eta balako, ametik bai. txatatik dino ebitu. ia esan. Jose Aitor Alberdik dino kioskua. Eta Xabi Hortuzarrek neupe beti kioskue. Barreka. Bueno, lehen nor esan zu parkatu? Jose Aitor Alberdi kioskua. Esaten dagoela. Beri morrei ez da bermietara, ez da? Edo zer, nongu zara, Ezepa, esan. Esan txatetik, nongu zara. Txatetik esan, nongu zara. Edo zeupe haitxe gernikardako zul nebelez. Edo ze pasan datzu. Gogoratu bebai, lehen esan dutena, noizengo dau zaparrari ez jaizetan, zuze pentsaten zu? Ba, ni betxat hori joku ez daztela gustaten esebez. Ez datzu gustaten? Ez, hori witxitan joku, kaunek hori zegana, seguru boste baino gafia edala. Eta botako eskule, arrantzele guen botako esku hori. Zazpi, sortzi eta beratzi dauz hartunde. Gaurtik, beratzire, bauri. Ez daitz. Pasa... Igez be arrantzele guenin hori jentzen dozkun. Bai. Eta bajadi zantzan apurtxu bete... Baina, bueno. Bueno, ba, gogoratu, horretan gabiltzezela eta sarizetizela kamiseta bat, itxuki irratiana, lehen komentatu zenak, tekimuan armozue, eta bizita gidatu bet, itxuki irrati berri honetako estudizo barri polit horretatik, así que, ba, parte hartu, ia, ermukoa izetxez, dino, ermukue da izetxez, Jose Aitor Alberdi. Bueno, Kioskue. bai, igarri datxo Bai, ez da. zeuzer, bai, ez da la, berrietara bueno, ez da pasan zeu, Bueno, ondo dau jakitxe, bueno, bai. zelan dau, zelan ermutik konekta da, edo zer da lata edo, ia. Nik uste dut, bermion dauela bizitzen, bai, ermukoa zedino izetxez, ermukoa dala. Ah, bale, da bermien bizizera, bueno, ondo, Nik uste dut, bai, egia zer dinon. Ba, ondo etorri, errefusiatuak, bakizu. Oso ondo. Bai. Da, bueno, haulan gabiltzez, azkeningoko minutuetan, 20 minutu baino apurbe gehiago falta diez gaurko zuzenekue bukatuteko, ia txalapartakuek ameti pasaten badizen. Bai, ez dut pentsatzen da biamen ongo daula, hogeta laborduz edo... Igual pentsaten da hori, bai. egun oso ingulamen... Igual beste egun baten toriko diz edo, ez paizen agertuten ba, hemen. Bai, esango txagu urrengoko astegunun behongo garizela, 12 iruretara, zapatu domeka, kamiseta salduten, zuzenekuetan, noroku da badauen parte hartu zuzenekuetan, eta harina gure badauen itxi zarratute, idatzi dakola. Idazti edakola. Bai, esan txue batuagaz itzen nahi apurbet. Bai, normala da, bai, zure biharra gaitxipe... Claro, askotan esan duzio batua, bai, oin proiektu honetan, a fuego, bermiotarragaz. Alzuen huitxilez bai, bermiotarrez bai txarto. Txarto, bai. Seguro nik haula ningo nik. Edo nebeles, nero ez da ditzen, bai, beno. Danole, zamen gauz ikasteko. Bai, dano gauze, bai. Nazta itzen duz gauze asko, adibidez. Bai. Ete ben itzen du bihar eta... Erik eta negoaz biharrin da, igual gauze berbetan danon artien, da guale batuaz itzen da erikeri da, betin ez dela da, txo. Niri ezin batuaz, Ete ben. Niri ezin batuaz, Bueno, ikasku, horretarako beba gauz ikasteko, bizionetan dana da ikastie. Bai, hemen, bermioko berbap egunero enbitxote zenak, keti petxan da, egunero idazten berbak, intelektuala nahiela edo, hemen, hizkuntzalaritze edo, ez ni informatiko nahi, itxuki hacker. Da, hori, azkenen automatismukaz funtzionat nahuelez. Ba, egunin berba barri bet, aleatu izuetak aur dago zu. Da askotan,
neupe Bai. galdute okin jotezenak, da adibidez hori frakarroiek, okin Mhm. galdute hori, da bueno, batxitxik eta esan dozkune, bai gaur egun inori izazun txuten horre berbak, ez da? Da bueno, Mhm. garrantzitsu da, honepe bai, jente nagusizek, Errekuperati eta transmisioa itxi, ez da? Bai, transmisioa bai. Hola, ez galduteko, azkenien hor dau gaukue, transmisioen, nik uste dut. Bai. Ganera, gaur egun, gero eta gatza hue da... Bai. Ba hori, herrizek eta nortasuneo kitxiz. Bai. Faktore askorin kulpi gaitxik, ez? Bai, da hori, da internet ez dakiz zer, dana da erderaz, da lehen zer esan ba hori, telebizioen zazpikanal, bat euskaraz bentsu, bueno, hor dago ez da? Bai. Baina dako, 3.000 milioi kanal, da azkenin txo. Bai, kontsumuen fijeten bagara, azkenien gero inguruen dakune, ba hori da. Da betiko euskerik ez dole salduten, euskeri gaitxik dirugasune atara, Bai, saldute zauz. Bai, saldute zauz, benetan. Bai, merki, ez da. Merke, bai. Bueno, ala kukariz da ala segidu bidu, ez da. Hori da. Bueno, emongo txako barpi hemen Bermiotarrez, esan du eundamar Bermiotarrez esango dala. Bai, betzantzate ikerreri igual hori... Bajaten azpiko dala. Bai, bajaten azpiko dala. Zapetzatezu. Bai, horre... Eundamar baino, baguz... Igual gitxi hau, eun baino gitxi hau, bai, bueno, urten doztamen horrek. Bai, bueno, atxoko horrek edatoztez, noizipen. Da, bueno, gitxik... Inbarre, ez da pasatzen, bai. Ez tokure sature. El mikrofono zugure reventa, bai. Batzungo gara, gitxik berbak bereskuratuten eta Bermiotarrez, gerta egiteko entzuten, ez da, beti jente dana dago. Ez da entzuten euskara, ez dakiz zer, da, egin. Bai, da, listo. Bai, bakotxatik hasi bide, lehenengo itxe euskeraz, hori beste unien ikerregaz komentadu, oso garrantzitsue. Ze, bueno, Bermeo oso aritze da, eta, bueno, hori, azkenien garrantzitsue da, lehenengoko itxe euskeraz esatie. Bai, bueno, hortik azten da, ez da? Bai, hor dago iniziatibie, eta... Euskal itzen bat non hori, ja, bestipe... Claro. Dako hori, bueno, euskal zinozti, neupe euskal zingoetzat ez da. Hori da. Batzutan igual, jenti da, loatxatuitzen dana, edo ez da ditzen ondo, ez da pasen zebez, Hori. Ikusten zuiamen dan, Geupe. Euneko 0,5 Bermiotarra gara, eunda marri nogu, bai, Hemen, bai, mikrofono aurrien, da aurrera beti, eta, bueno, mikrofono atxeti badan be. Bai, lotxabarik. Lotxabarik. Azkenien ondoitzeko praktikin bide, danales, bizionetan. Bai. Prueba error, eta lotxabarik, esan dune? Bai. Ez esati dako la hori eskusi Bermiotarrez eta euskeraz itzitzeko. Bai. Eskusi. Eskusi, aitzakize. Amen, txibetena ba, amen. Kamaratik ikusten. Bai, lasterre honek espanak dakoz dut lehiduten, bai, bueno. Ba hori, esan dute azkenien. Bai, hori, geure berroak erabili, da hori, ia, batuaz esaten zuele, ez da pasatzen zebeze. Bai, ni oso oitzuten hau, mikrofonoa horrean egin, da kaixo egunon, ez dakiz zer. Eta, azkenien, bueno, horri, ondo dau, ez dut esango txarto ez dauenik, bueno, beste alde bat, bai gudote, ez dakit. Bueno, ganera, interneten gauzelez, internazionala da, ja itxuki, ez talez bakarri berri, bueno, Bermioti mundure. Beste, ze esan da horrek, zer dinarek ostantxin da, ez dakiz zer, Zer esan du? Armozue. Armozue, bitu, hori. Armozu baino, lehenengo gauzi itxezune goizetan, armozue. Armozu zan. Armozue, eguerditze, akorraten nahi, oinatin horre, ez du izaten da, eguerditze esaten nuen, da bestian, zer? Ez da zakin berba apes. Zesantzen bezan. Txantxiku. Ia, ameti dinoi, Bermioko berban ganien, Paristek, nondik datoz? Badakinok? Nik ez dakit, Paristek. Topaku? Bai, Pariste da hori... Ez da uniko benetan ez da? Igual da Paristek eitzen. Umien negar ez da, ezin Paristerik. Negar ez da gota pestxo. Hauri. Ia, Paristek. Amen gauz. Bai. Berbien nondi datorren, ia zarrin euskun iztegizek. Dino, tontakeria ekitea, keinu nabarmenak, dino. Itxonin beste aldera bat, Paristak da, bai, bueno.
Ez dakar nondik. Nondik datorren. Bai. Bueno, horti, tontak egizekein, bueno. Bueno, igual beste herri, adibidez, lehenunin ez da gize berba ekin duen nahi ez da gizen, da batek esan ozten, pentsau eta honek, lebatxan arrotxak edo. Baina ene jakoreten izena. Haue zarautzen bezaten da, bazkanin berba asko, pentsan duzena bermiotarrat izena unekoen, azkanin beste... Izan lehi, maileguek edo... Beste herri batxotan behar abiltzen diez. Bueno, horrek ez da gura esan, iztegiz niztizenik egon. Claro, ez da bakarrik, bermion bakarrik erabiltzen dizenak ez diez, bermiok erabiltzen duzenak. Azkanin, hori, alduzokin eman komunin, Bai. Hori politxe da. Bai, ganera igual, ez bardin, hori, bakotxak beran bustiduri dako herri ezberdinek, bustiduri ezberdinetako eta bakotxak beran nahi mintxe. Interesgarri izan, ontso, egiz esan. Azkenin askotan be bai arrantzalik eta esan dizen... Hor sarie onda, ez? Dizenak, bai. Gual antzeko berbak eta... bueno... Transmisinue, bez? Herri batetik besta, bai? Bai, baporatan, askotan edo nongo herrizetako nazat ondiez. Bueno, politxo. Hori politxe da. Bai, beste herri batxotako berbak kartia. Hauri. Ezta? Azkenin, hori. Ez da esan behar hau iztegiz, adibidez, ez da sarratue. Ni izan dozti ditxo, Iban, hau berbi bako zue mintzela, bitu, ez dau. Du eda minitzen du, da listo, ez da pasaz. Danon hartin gauzen iztegiz, ez da ez, neure iztegiz, ez. Danon hartin gauzitzen. Da, zure proiektue, proposamena, baino... Bermiotarra. Bera hori proiektue neuri bez, da. Begoña Albonik Bilbao kasi zauen. Zan dako izena, ez 2002 urtin dugu. Baitu. Liburu be, klaro. Horret berbadan apestauz. Liburu da, bai, azkanin... Oinarriz igual, hortik abiatu. Bai, pertatik hartu nauzen berbak, onain urtebete eskanieten, anarraziretara Ocerri da hori iruditxik testora pasaten txun programia. Da, holanda, ikusten bason ganera batzutan aldiz, akatz ortografikoek, ber hori sistemi pasakaren perfektu beztalez, ogal batzutan, hori. Bai, aldi. Edan lekuen, zeda. Bordun, akatzik edo ikusten bazuen, esan da, konbonduko arrazo barik. Oso ondo, Iban, eskerik asko, oso interesgarriz eta kontasune eta okingu kontuen hementik aurrera, ni hobetuteko nau, Bermiotarra, da zuke zabal-zabalezan neuri, Osa, ikarabarik. Zupo hain neuri, nepe danaz dut ondota. Ondo dau. Gero arte. Geure